izan da, eta, bueno, behingoz guatera arai. Kosta da, urtek izan die borrokan, da azkenek urtea zan aurtengo gaina, eta ozeik horretik. Oso gorra, ia lerrin da beren, eta azkeneko momentu gizton gola sartu Tapiak, giztona, eta, bueno, pozez bain ospatzea erritio, bazkari dago frontoien, hasi que ospatzeko gogoa goko gaina. Bigarren nahi izan da, ja atzen gerela kontra bat, baina lehenengoa izan da, poz-pozik gehiazen. Urtero tortzen da jende asko, eta hirugarren finala zen, bi galdu eta azkeneko irabazia, hasi oso pozik. Lehenengo zati oso burrukatu, bi talde oso parekatu, azkenen burrukan da hain dio indarrakin da aukera gutxi, baina bueno, gero ja bigarren zatin ja pixkak gueko daula sortu diet, aukera gehiago diet, eta 5 minutu faltan gola sartu dut, eta irabazi. Gaur, final batea beti irabazteko helburuk etortzea, hoi argi dago. Berez aurten ez ben esperantzaik, bueno, hasiera baten aukera gutxi gendu duzkien klasifikatzeko semifinaleta, lortu genuen azkeneko momentun, da final daño, eta txapela doain ospatzea. Gu urtero irabaztea etortzea, parte hartza bat talde batzuk etortzea, baina gu normalen aztegea ondo pasatzea da gero bukatzea guztiaka eta burrukatzen zuten.